Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abenduak 12 osteguna bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Asier Larretxea idazlearekin egongo gara. Asierrek idaztea gibeletik zenbatzea ikastea da, memoria liburua kaleratu zuen duela hilabete batzuk eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Albina Start artistarekin egongo gara. Albinak bere lehenengo diskoa kaleratu berri du, Izar izenekoa, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1903an, Espainiako Kongresuak igandeetan jai egiteko lege proiektua onartu zuen. Urte batzuk geroago, 1982an, Inglaterran 30.000 emakumeek giza katea egin eta Greenham Commongo base militarra inguratu zuten. Egun berean, baina 1983an, Nafarroako eta Bizkaiko 38 intsumisok, 3. graduari uko egin eta lotara kartzelera ez itzultzea erabaki zuten. Eta bukatzeko, 1989an, 30.000 tona fuel isuri zituen Erika petrolio-ontziak Bretainiako kostaldean. Gaurko, biharko eta asteburuko agenda errepasatuko dugu. Ostiralean, Kondestableko zibiboxean, arratsaldeko 7:00 presbiziak lagundu omen digu izeneko musika eta literatura emanaldia egingo da. Edu Zelaietaren presbiziak lagundu omen digu liburuan oinarrituta emanaldi bat prestatu du Mugaldekoak taldeak. Horretarako, literatura eta musika uztartu ditu idazle musikari hirukoteak, umoreari uko egin gabe. Larunbatean, Asier Larretxea eta Angel Lertxundi idazleek bere azken lanak aurkeztuko dituzte elkarlanean. Idaztea gibelera zenbatzen ikastea da eta berbilitzen hiztegia. Ekitaldia 2024ko abenduaren 14ean izango da, Iruñeko Kondestable jauregian goizeko 11:00. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, alokairuko muga errespetatzen ez duten jabeek isuna jaso ahal izango dute. Nafarroako gobernuak erregulazioa aldatzea eta prezioak gainditzen dituztenei zigorrak ezartzea aurre ikusten du. Arinenek 3.000 eurorainoko ordainketa ekar lezakete. Gobernuak uste du etxebizitzari buruzko foru legeak ahalbidetzen duela. Argazki nagusian, Luis Zabalza klubaren egoitza zaharraren ondoan dago, Gazteluko plazan. Honen hitzetan, izurria zirudien kluba izatetik, errespetuak eta inbidiatuak izatera igaro gara. Luis Zabalzak akordio bat egin du gobernuarekin sadarri edukiera handiagoa emateko. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Tuli hilda, betiko sanfermintzalea. Beste alde batetik, Sakristau eta Rozalen Gaiarren. Jarraian, animeko azkena Iruñera iritsi da. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako igizezinen enpresak alokairua kontrolatzeko neurrien aurka. Sektoreak mesfidantza adierazi du eta jabeentzat bermeak eskatu ditu. Argazki nagusian, Angel Bozal montaña errugbiko baloi batekin Tuterako plaza berrian dago. Titularrean, errugbiaren elitean. Angel Bozal montaña tuterarra garaile Espainiako selekzioan. Ezkerreko berrietan, alde batetik Nikolas Redondoren hitzetan, Kataluniako akordio fiskalak foru hitzarmena eztabaidaigai jar dezake Europar Batasunean. Beste alde batetik, Iruña eta Zaragoza arteko tren berriak hilabeteak atzeratu dira. Jarraian, MHP Ukrainiarrak UBESA berenganatzeko eskaintza aurkeztu du. Goiko berrietan, batetik nola eskualdatu saltoki bat arrakastaz. Bestetik, Manuel Javois eta Mamuak. Bukatzeko, Espainiak eta bere munduko txapelketa berretsi du Taxoare planeetan duela.
Gararen titular nagusian, Sánchezek karga energetikoei luzatzea hitzartu du. EAJ eta Junts energiaren gaineko zergaren kontrakoak ez ziren atzoko topaketetan izan eta beraz euren babesa ez dago bermatuta. Argazki nagusian Iñaki Williams dugu. Titularrean Williamsek Europako Ligako final 8etara begira jarri du Atletik. Erdiko berrian indar kurduek atzera egiten dute posizioetan. Eskuineko berrietan alde batetik lakuako aurrekontuen negoziazioa erabakitzeko unean sartu da. Beste alde batetik Jone Zuloagaren hitzetan, senide askok ez zekiten non zeuden lurperatuta. Azkenik Berdel eta legatz gutxiago euskal flotarentzat urte zaila iragarri baitu. Berriaren argazki nagusian Peio Jorajuria dugu. Honen hitzetan garaia da aurpegiz aldatzeko eta berrikusteko nola segituko duen sehaskak. Jorajuriak Ipar Euskal Herriko ikastolen lehendakari izateari utziko dio, 5 urteren ondoren. Erronkaz beteriko aldia izan da eta halaxe ikusten du etorkizuna ere. Beheko argazkian Iñaki Williamsen bigarren gola ospatzen atzo. Titularrean Atletik behin-behineko liderra da Europa Ligan. Honen ondoko berrian Europako Batasunak legatz eta Berdel kuotak gutxitu ditu eta txitxarroarena handitu. Goiko berrian emakume zientzialariak, zineman ere estereotipoei lotuta. Eskuineko berrietan, alde batetik Mario Lopezen aurkako salaketa jakin eta urtebetera manifestazioa egingo dute Gernikan. Beste alde batetik, Euskara nagusi izango duen eredu bat eskatu du aldatu gidoia mugimenduak ETB-rentzat. Amaitzeko Fermin Muguruzak hiri buruzagian eginen du azken kontzertua Nafarroa Arenan. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Iruñean itxiko du Fermin Muguruzak 40. urteurreneko bira. 2025ko urriaren 4 izango da kontzertua Nafarroa Arenan. Jofe musikari nafarra izanen da gonbidatu taula gainean. Sarrerak datorren astean abenduaren 17an jarriko dira salgai. Eskuineko berrietan, goikoan, Iruñeko auzo guztiek euskarazko haur eskola eduki dezatela eskatu dute hainbat familiak. Iruñeko euskalgintzak gaur udalekin bilera eginen du eta aurrera pausoak espero ditu. Behekoan, berriz, Unai Ualderen hitzetan, EH Bildu PSN-erekin maiteminduta dagoela ematen du. Geroa baik 2015tik gobernuak eraldatzen jokatu duen rola aldarrikatu du Napar buru batzarreko presidente berrautatu berriak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Asier Larretxea idazlearekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, gustora hemen, espaldiko partez, eta hotzarekin, baino gustora, bai. Bai, hotza, bai. Nabaritzen dago gaina, autoa hartu dutenean baztane, izoztuta zegoen kristalaldea, eta iraganeko oroitzapenak ekarri izkit horrek, bai. Bueno, hemen ja platoan bero ez? Bai, arrasongi, gustora, hori bai. Bueno, hemen zaude, duela hilabete batzuk liburu bat kaleratu zenuelako, ezta, memoria liburu bat. Idaztea gibelera zenbatzen ikastea da izenarekin. Eta, bueno, horrekin sartu baino lehen, agian igual zure inguruan kontatu eguztu pixka bat. Bai, bueno, ni Arraiozen sortua naiz, duela 42 urte. Eta, bueno, ni herri kirol esparruko familia batean sortua naiz, nire aita Patxi Larretxea da. Nafarroan aski ezaguna txinge eroale bezala hainbat txapelketa erdietxi izana, harritxikietan ere, apostuetan, eta Osaba Donato, aizkolari gisa ere ibilbide luzeko gizona da. Eta horrek garrantzi izan du nire bizitzan, nik bertze bide bat hartu dut, baino presentzia horrek nire haurtzaroa eta gaztaroa hartu zuen. Ni haiekin ibiltzen nintzen basoetan barrena, aizkora eskuetan, eta hori izan zen nire haurtzaroa. Kontua da, Asier hark ez zituela erreferente haiek hurbil ikusten edo hori baino gehiago eroso sentitzen testuinguru hortan, ez? Orduan, ni urteekin abiarazi nuen horrelako urrunketa bat, ikasketak medio eta bizitza medio, eta azkeneko urteetan 18 urte daramazkit Madrilen bizitzen.
eta azkenean literatura eta euskaraz literatura argitaratzea bada, hemendik barna ere egoteaz gain, iragan ura edo zuk aski ongi izenburua adierazi duzun bezala, niretzat idaztea, bada iragan hartatik iragaitea, ezta? Eta azken urte hauetan arlo sozialean, arlo sozialeko ikasketak ditut, eta osasun mentalaren arloan lanean ibilia naiz, eta hau zehazki horrela izatea ez da kasualitatea nire uste. Familia istorioan badaude zantzu batzuk edo gertaera batzuk, eta gainera orain horretan nabil ere. Nire lan esparrua lehendabiziko aldiz, literaturara ekartzen ez, egin ditudanak eta ikasi ditudanak profesional gisa, pixka bat nire intentzioa orain proiektu batekin nabil eta pixka bat familia, isiltasunak, osasun mentala horrekin ez, eta hortxe, eta hoxe, euskaraz eta gaztelaniaz ere liburuak argitaratzen ibilia naiz. Eta aurretik idatzi izan duzu osasun mentalaren inguruan? Ez, erraten zidan lagun batek bertzegunean idazlea da bera eta editore batek ere aspaldi eskatu izan didate. Horrelako eguneroko bat, nire lanaren inguruan, zeren nire lanaren ezaugarrietako bat izan da familiekin eta etxeetan egin izan dudala nire iharduna. Hau da, ni zentro batean nengoen eta lankideak nituen eguneko zentroan, eta egia da nik esperia anitz bizi izan ditu dela arlo horretan diagnostiko desberdinekin eta gertaera eta egoera desberdinetan murgildua. Zer gertatzen zen nik uste? Nik azkeneko urte hauetan osasun mentalari buruz idatziko banu nukela lanaz deskonektatuko nik uste. Azkenean niretzat literatura ere izan da deskonexio bide bat, laneko orduen ondotik saiatzea sorkuntzarako tarte horiek kausitzen. Eta ez da erresa, bizitza moderno honetan eta hiri handian eginkizunak, estresa eta gero fakturak eta alokairua ordaindu beharra dagoela. Eta hor ere, liburunetan ez da, azkeneko liburunetan ez da gai zentrala, baino egia da, Banuela azkeneko liburunetan naiz eta autobiografiatik abiatu Banuela Madril eta gaur egungo bizi moldeen inguruan ere gogoetak egiteko nahia. Eta erran bezala, orain hasi naiz, gainera gaur eguna da pixkat lana gibelean utzi dudana eta pauso bat eman dudana nire burua zaintzeko bide horretan eta baita sorkuntza, kultura edo datorrela horri ekiteko zeren osasun mentalaren arloan lan egite honek haunitz ere kentzen dizu edo ez zara ohartzen, baino azkenean nekagarria izateaz gain energia mota bat kentzen dizun eginkizuna da, nahiz eta gustora egiten duzun edo zerbait izan daitekeen. Eta noiz hasi zinen idazten, noiz esan zenuen igual hau ongi etorriko zait, deskonektatzeko? Bai, solasteko zailtasunak nituenean, nerabezarotasunean, ni aur edo gazte lotxatia nintzen, fobia sozial bat garatu nuen, eta tartean ere, homosexualitatearen inguruko kontzeptu horiek ezin nituen kasik ez da burutan eduki edo izan da ere tartean arras heziketa katolikoa eta txiki-txikitandik nire ingurunean aditu izan ditut horrela mingarriak kolektiboarekiko, orduan hasi nintzen idazten hitz egiterik ezin nituen guztioi buruz. Eta beharrik, azkenean aterpe batean bilakatu zen ariketa hura, eta beharrik, azkenean ikuste 13-14 urte izanen nituela, ordura arte herriko bertze mutiko bat bezala aritzen nintzen, pilotan, futbolean, egia da, lodi xamarra nintzen, eta, atezain gisa ibiltzen nintzela, eta egia da kirolerako eritzela ona, baina bai,
hasi nintzen nerabezaroan idazten nire baitakoak ere kausitzeko bidean ere, pixka bat olako barne ariketa bat bezala, modu inkontzientean edo beharrezko zerbait bezala. Liburu hau ere daukagu zure bizitzaren memoria bat bezala, ez? Bai, liburu honetan biltzen dira iraganeko hainbat testu. Pandemia garaian, hainbat une etorri zitzaizkidan burura, bai haurtzarokoak, gero nerabezaroan eta egin nituen bilaketa propioak identitate desberdinen inguruan, aita, gero aktivismoan edo homosexualitatearen nire baitako ere onarketaren bidean Iñaki Lareo lagunaren eta lagunarekin bizi izandako esperientzia horiek, eta bai zuk erran bezala liburu honetako oinarria bada haur baten istorioa landa eremuan, eta landa eremu horretatik nola abiarazten den bere pausuak ematen, baina ezaugarri zehatz batekin, homosexuala dela. Eta karo, ari gara 80. hamarkadari buruz, eta bertze garaiak ziren, eta hori ere ikusten dut, edo nabaritzen dut arraio zera bazanera edo nata hurbiltzen izenean, zorionez, garaiak aldatu direla, eta ikusten ditu dela bertze zantzuak. Eta bai, erran bezala, testu autobiografikoak daude, baina baita ere egunkaritik hurbil diren testuak ere badaude, Madrileko bizitza ere isladatu nahi nuelako iraganean gelditu nahi bakarrik. Erran nahi dut, iraganeko argilunak daude, baina gaur eguneko argilunak edo argia ere isladatzen da. Eta orduan Madrilgo antsietatea, estresa, etxe bizitzaren egoera, nire esperientzia propiotik mintzo naiz, nolatan gauza horiei aitzine egin behar izan diogun. Eta liburu lirikoa da, liburuak ditu pasarte desberdinak, haien artean aski desberdinak, baina nik uste dut gero irakurleak aurki dezakela osotasun bat, ari desberdinak daude, eta behin eta berriz ari naiz gai desberdinen inguruan ere galde egiten, egin batean ere bada liburu hau uholde baten moduan edo itsasoko marearen gixan joan etortzen den, hor uzten dizkizu gauza desberdinak, arean, nik sentsazio hori izan dut ere idazteko orduan. Adibidez, liburu hasten da erranez nire aita saiatu zela, baina ez zuela lortu, berak niretzat eskaini zezakeena aitzinera eramaten. Eta gero bigarren testu aldiz, luzea da eta pandemia garaikoa da, eta mintzo naiz, egun bat nola den Madrilen pixu baten baitan, zure senarrarekin, eta tartean musika, erreferentziak, ze perspektiba dagoen Madrilgo pixu hortatik, zer ari naizen irakurtzen, eta orduan, liburu honekin, erraten dut, larremotzetik liburu autobiografiko ilun xamar horren alde argitsua dela, naiz eta argi ilunak ere edo une ilunak ere iragiten dituen liburuak iraganeko bilaketa haietan, ez da erran bezala, homosexuala, 80. hamarkadan, herrian, aita eta osaba herri kirol esparruko gizonak, eta horretara bideratu behar nintzela, ez da. Justuki, egun hauetan arestian aipatutako proiektua dela eta familiakidekin solasean ari naiz, eta gogora ekarri dugu adibidez nolatan nik Euskal Herriko gazteen aizkolari txapelketa batean nolatan ez nuen lortu egur guzti horiek moztea. 17 urterekin uste dut izan zela eta hilea horia nuen eta estetika ere behar bada pixka desberdina ohiko aizkolari horietatik, eta nolatan ere baitarekin, denborarekin solastatu garen auzi honi buruz, zenen beraien dako lotxa handia zen, larretxe atar batek nola ez zuen lana akitu plazan, ez da. Eta zoritxarrez eta hainbaten ere zorionez hori gertatu zen, eta horri esker ere aitak lasaiago utzi ninduen herri kirolen inguruko eginkizun horien inguruan. Beti erran bezala niretzat liburuak eta kultura izan dira aterpe eta guzti horiengatik salbu mantentzeko espazioa ere.
Osea, liburua orduan ez du kronologikoki kontatzen, baizik eta denboran flash modukoak Hori da. egiten ditu, ezta? Haunitz. Bai, erran didate, ispilu efektua duela, ez nuen hori pentsatzen, eta interesgarria da gero, bertze batek, edo kazetari batek, edo, luzatzen dizkizutenean gixauntako gogoetak, bai, aitzin gibelari da. Bai, eta batean aurki zaitezke lau esaldiko testu batekin, eta gero behar bada testu luzeago batekin, eta liburu honek ditu gogoeta anitz, eta ez bakarrik ezaugarri pertsonalien inguruan, bizitzaren inguruan, denboraren inguruan, argia, ilunak, zer da adierazteko duguna idazleok beharra aldugu egunero zerbait errateko gizarte mailan pentsalari gisa, gogoeta desberdinak gaude, sorkuntzaren inguruan eta zer dugun eskaintzerik badugun zerbait edo ez, eta bai, nik uste, ni bederen arras gustora aritu naiz liburu hau lantzen, egia da, bi aldetatik heldu direla testuak, iraganetik heldu dira testu autobiografikoa haunitz, gero lantzen joan naiz bide berriak, aitarekiko testuak adibidez, aski politak direnak edo jendeak gustoko izan ditudanak, nolatan ni saiatu naizen aitarekiko gure erlazioa dela eta bere maitasun keinuak bilatzen. Eta nolatan nik uste nituen ez zirela existitzen, baino nik enituen deskubritzen edo enitzen gai ikusteko bere maitasun keinuak behar ez zirela fisikoak, baina bertze modu batekoak zirela. Ezta? Eta heldu gara gabezien garaietatik, nire aita nondik datorren, nolako haurtzaroa izan duen, nolako heziketa emozionala, eta hor ere, ez liburu honetan zehazki, baina nire baitako gogoetak nire aitarekiko tekstu hauek direla eta. Gero egia da, badagoela, identitate bilaketen intentsitate bat, nolatan nerabe zarotasuna iragan ondotik, identitate afektibo-sexualen bilaketa horretan nola ibili nintzen bilaketa horietan ere, eta gertakari desberdinak tartean, esperientzia desberdinak tartean, liburu honek ekarri dit gogora zeinen garrantzitsua den iragan bat, eta batzuetan, nahiz eta zenbaitetan errefusa egin dezakegun, gu ere erraldatzen garen heinean ez gara pertsona berak, baina garen pertsonak bagara guzti horiengatik. Eta nire kasuan aldaketa erradikala izan zen Madrilera joatea. Orduan hor gibelean gelditu ziren pertsona, gertakari eta esperientzia haunitz eta gogoeta egiten dut ere liburuan nola batzuetan nire buruarekin ere eta kritikotasun batetik ere, nolatan oharkabean gelditu diren pertsonak ere gibelean. Nik aitzinera egiteko ere nituen balie behide haunitz edo bizitzan hori baten nintzen aitzin gibel, nire tokia aurkitzen, galduta, eta nolatan ere pertsona zoragarriak edo interesgarriak gelditu diren ere gibelean, ezta. Saiatu naiz, ez dakit lortu dudan, baino idazlearen ohiko egoa ere nolabait zartatzen. Galtzailearen ere, eta galtzaileen epika bat dago edo gogoetak ere daude, nire esperientziatik ere, eta nire toteltasunetatik eta mintzo naiz ere tartean nolatan fobia sozial horretatik abiatuta ez naizen hain jaioa komunikazioan edo gero gure baitako argilune horiek liburu bat idaztea gauza bat da, baina gero liburu bat defendatzea bertze ariketa bat da. Eta horren inguruan ere pixka bat. Eta memoria horiek idatzen dituen denak une berean. Esan nahi dut, ez dakit zuk idazten dituzunean, memoria hori pixkat igual distorsionatu egin da, ze demora asko pasa da, eta nola moldatu zinen hori berreskuratzeko edo... Bai, gaina, aski interesgarria da hau, zuk aipatzea horren inguruko gogoeta ere egin dut liburunekin ere, eta hor ere aritu naiz ere pixka bat, azkenean dena subjektiboa da, eta azkenean
zerekin gelditzen gara guztiok, zerekin ez, eta batzuetan ez gara bidezkoak ez gurekin, gure bizitzarekin eta ez ingurunekoekin arrazoi horrengatik. Une desberdinetan idazten joan naiz testu hauek, erran bezala iragan urrun batetik heldu dira zenbait testu, birmoldatzen joan naiz, eta aurkikuntzak ere egin ditut. Idazketa honekin nenbilera etxean, erran bezala aitaren aldetik enituela maitasun keinuiek eta ikusten edo nabaritzen edo jasotzen, gero amarekin aurkitu izan ditugu postal batzuk, Bretainiatik bera, Bretainian egon zen egurketari bezala ere lanean, eta batean niri idatzitako postal bat aski ederra, aski polita, eta ostras! Eta hortik barrena ez da, eta diozuna interesgarria da zenen. Nik uste, liburu hau, segurazki hemendik 10 urtetara idatzi banu, bertze esperientzia batzuk, bertze topaketa batzuk behar da argaztaraziko lituzke, nik ere tristeki memorian ere lausotasun batzuk ditut, baita bizi izandakoengatik, eta pixka bat ere hor dago ere literaturaren josteta ere, nahiz eta saiatu naizen, kasu honetan nire egi horretatik idatzia dago, baino egia da, zentzu horretan ere aski desberdina izan daitekela denboraren arabera eta ni bederen gustora gelditu naiz, banuelako ere gogoa pixka bat galduta sentitzen den edo ziurtasunaren bila dabilen gazte edo pertsona bati lagungarri izan dakiolakoan, ez da, pixka bat, zen nik gogoan ditut gaztaro hortan zenbait liburu garrantzitsuak izan zirela eta bakardade eta erreferenterik gabeko garaiaietan gainera, beharrik ama ere, beti ere azpimarkatzen du alde hau, zeren ama beti gibelean egoteko amak autua hartu izan du, ez du maite berari buruz solastatzea, baina egia da, amen babesa garrantzitsua dela seme alabendako eta berak dirua ematen zidan, baztanai sartzen nuen eta Iruñan aldezarrean aurkitzen dituela bilaketa horien aurkikuntza ederrak, ez? Disko, liburuak eta horrek ere lagungarri izan zen erabe zarotasunean bai. Eta liburuan, oraina izango dela liburuan zure Madrileko bizitza, positiboagoa ikusten duzu edo ikustarazten duzu iragana baino? Karo, distantziak eta heldutasunak ematen dizu bertze patxada bat ere, eta karo, nik nire bidea Madrilen egin dut edo Madrilen eta gero Euskal Herriarekiko konexio hauekin ere, eta egia da nik urteekin argiaren bilaketa horretan argitasun zantzu horiek ere aurkitu ditu ala bizitza zoriontsu bat, emankor bat, gero nire kasuan Madrilen garrantzitsua da kulturarloan ditugun kasu horretan errestasunak, musika kontzertu, antzerki emanaldi, jende desberdinetan ezagutzeko eletartean, eta egia da, eta hortaz ere nahi nituen ere sartu gaur egungo ikusmira horretatik tekstuak, ezta? Eta zentzu horretan, egia da, nahiz eta aski erabaki erradikala izan zela, bizitzak eraman induela azkenean Madrilera, eta nik ez nuen hori burutan, baino orduantxe nire senarra ezagutu, berak bazuen bertan ikasteko proiektua, eta ni baztenen aritzen nintzen lanean, eta izan zen nola nahiko gaztetasunaren erabakiek eraman da, eta batzuetan bizitzan garrantzitsua dela hori azkenean, nahiz eta kostatzen zaigun, eta nire kostatu zitzaidan, niri ere hasieraiek landaremutik nator, nahiz eta nik bizitza egiten nuen haunitz Iruñan aski gustora, baina gero zerotik aste horrek lagundu ninduen liburuak adibidez argitaratzen, ez da kasualitatea, nahiz eta nik hemen idatzi, nik nire baitako katea mendu bat ere bizi nuen hemen, nirekin ez nengoen nahi eroso hemen bizi nintzenean, nik prozesu bat egin behar nuen,
Eta Madrilek lagundu zidan, eta lagungarria izan zen, nire baitakoak ere landu ahal izateko ere. Eta zentzu horretan ere, urteen poderioz eta nire prozesu pertsonala tartean eta liburuak tartean, bertze hurbilketa eta konexio bide bat ere egin ahal izateko sorterriarekin eta iraganarekin ere bai, ezta. Esan dezakezu Madrilen askatasun puntu hori aurkitu zenuela, igual landa eremuan ezin zarela hain, ez dakit, ezin zarela hain ikustezina izan. Bai, gainera landa eremuan, liburuan ere mintzo naiz, aktivismoan murgilduan nengoen, baina nintzen ni, hau da, ni hauskorra naiz, sentibera naiz, eta nera bezarotasun hortan, nuen armadura bat. Karrikara tratzen nintzen eta gozatzen nuen, kontzertuetan, taliz ondon, eta gustora, baina konstiente nintzen, ez nuela bertze hasier bat erakusten, baina erakusten nuen hasier, gogor bat. Eta hura etzen hasier, eta karo, hori nik autu hori egin nuen ikusten nahiko behar nuela. Nire beldurrengatik eta auskalo. Baina zuk erran bezala, bai, Madrilek eman zidan aukera edo Madril kontzeptu bezala ere, distantzia da, izan zitekeen Bilbo, izan zitekeen Soria bat, Sorian zaitxeago, ezta? Baina bai, hiri handiak ematen dizu ere LGTBI kolektiboaren baitan ere alternatiba gehiago izateko eta baita ere, beraien bizitzak modu librean daramaten pertsonekin ere konektatzeko aukera. Nahiz eta Iruñan, Egam eta Katxalaingorri gunearen inguruan egon nintzen ere tartean, ezta? Baina bai, Madrilek eman dit aukera bertze hasier bat izateko edo egiazko hasier honen bilaketan aukera izateko, ezta? Eta zentzu horretan, bai, distantziak nik uste bizitzan lagungarriak direla ere, baita ere, sorterriari ere, bertze begirada bat luzatzeko, eta baita zure bizitzari kasunetan liburu honi dagokionez ere, ez da, gogo eta egiteko bertze lasaitasun batekin. Bai, perspektiba beste alde batetik ikusteko, ez? Bai, bai. Eta, bueno, liburua ekarri duzu, bai, dezakezu? bai. Berez, argazki bat du abia puntu. Karo, senarrak egin zuen azala, bera arlo honetan ibiltzen da. Eta nire haurtzarako argazki bat hautatu zuen berak, eta ez da ohiko argazkia, deseroso nago, ez dakizeari nahi zen, eskuineko eskua tripan dut, ezkerrekoa buruan, eta... moztuta. Bai, eta hori, bai, moztuta dago, argazkian osotasunan agertzen naiz, eta bai, eta hasier txiki ura agertzen da hemen. Erraten dut amari, hau nintzetan, gainean duten arropa familiakide batek ekarria da, zeren nik manuen izeba bat, sokoan, Ipar Euskal Herrian bizi zena, eta ekartzen zizkigunak, arropak eta bertze modernitate batekin. Eta ez amak erosia zela arropa hura erraten dit, eta amatxiren etxearen aitzineko aldean aterata dago. Eta izenburua ere, zergatik hautatu zu hori, eta zergatik hain luzea edo... Eskertzen dizut hau erratea edo, hoi baino gehiago nire ingurunean erraten didate, eta zuri senarrak ere, haizu, etzen nuke aukerik izanen izenburu laburrago bat pentsatzeko, azala egiteko bidean ere zaitasunak aurkitzen ditu. Eta bai, nuen intentzioa pixka bat, ariketa bezala edo erreferentzia bezala, iragan ura eta isladatzea izenburu honekin, ezta? Eta horren josteta bat da, nolatan, idaztea, gibelera zenbatzen ikastea dela, badela modu bat ere, gibelera egiteko modu bat, ezta? Eta iragan batekin konektatzeko ariketa bat, ezta? Buelta bat eman behar diot bai izenburuen auzi honi, zeren badut niko ditura aski izenburu luzeak, bilatzekoa eta bai, hortxe honakoa bai. Eta hor, portadan, ez dakit argazki horretan lotxa sentitzen duen ume bat aurkitu dezakegun? Baliteke. Bai, batzuetan egia da.
jakina da, haurtzaroko urteak garrantzitsuenak direla gero gure izakera eta proiektzioa bideratzeko bidean, ez da? Eta bai, izan daiteke ere, bai, haurtzaro hortan ere familiaren sobreprotekzioa, gainprotekzioa, gero, kasu honetan nire amak, ahaleginik hoberenearen funts horrekin, ez da, bain batean ere mintzatu izan naiz berarekin, moldeak dira eta horrela eratu izan dira familiak eta ni ere egia da emakumezkoekin ibilia naizela eta inguratua, eta hori ere aipatzen dut liburuan, aita nolatan mendilanetan eta herrikirol esparruan denbora unitzez kanpoan, hor izeba, amatxi eta ama, ez da? Eta bai, hor ere osatzen dela ere bizitzaren muina, ez da? Eta bai, ume alaia izan zen herrian, baina baita ere aski lotxatia zen. Eta uste dut idazteak ere lagundu ziola, edo lagundu ninduela, eta zein garrantzitsua den musika dela, artearen espresio bide desberdinak, edo kirola dela, edo leku bat kausitzea, adin horietan ere bai, ez da, edo saiatzea aurkitzen. Eta idaztea esango zenuke idaztearekin aurkitu duzula zure lekua? Bai, haunitzetan bizitzan hor kostatzen zaizkidan gauzak agertarazteko modu bat badela, galde egitekoa ere, eta baita ere gozatzekoa. Bai, eta modu estetikoan ere, bidaiatzekoa, hau da, errealitate desberdinak gaina aurkitzen dituzu, eta gero gehien bat irakurle moduan gozamena da ere tartean, ez da, gainera garai azkar hauetan denbora eskaintzea irakurtzeari, pentsamenduari, nik uste dut garrantzitsua dela ariketa hori zentzu horretan, ez da, eta nolatan liburuek kasu honetan hainbat errealitate, hainbat geruza eskaintzen dizkiguten, ez? Eta irakurle bezala nik uste dut garrantzitsua dela hurbilketa bat egiten saiatzea, ez da? Eta hainbatean badago ustea, ez da? Liburuetara hurbiltzea badela ariketa konplexua eta ez dut uste, badaude liburu aski desberdinak, profil aski desberdinako ere, nik uste. Eta zuretzako nolakoa da zure protagonista izatea? Karo, egia da, urteak direla baita ere poesia gintzaren gordintasunaren gatik auzi honi aitzin egin dio dela, baina batzuetan egia da baliatu beharrean fikzioa, zeren badaude fikzioa baliatzen dutenak ni mintzo naizena adierazia izateko, ez da, edo genero desberdinak, ez da. Eta egia da nik ohitura dudala memoriaren zuntzoietatik eta idazkera hortatik azkenean bai ni eta bai familia ere hor agertaraztekoa. Eta egia da iraganean zenbait beldur ere presente zeudela, nola solastatu honi buruz, honek min eginen di honi, familiakide honi, eta azkenean uste dut garrantzitsua dela idazten ari zaren orduan auzi horiek alde batera uztea. Zeren azkenean literatura konprimitzen da edo biguntzen da. Eta auzi hori izan dut nire baitan iraganean. Nire baitako gatazketako bat sortzaile bezala hori izan da. Eta baita ere nire izakera honengatik ere, orduan, orain saiatzen ari naiz literaturaren bidez, eta hori da gozamena, bertze ahots batzuk, eta bertze personaia batzuk, eta bertze idazkera mota bat ere bilatze bidean gauzak adierazteko, eta baita ere fikziotik. Pixka bat, maite dut ere, irakurtzen dudanean ere, krudeltasun bat, edo politikoki ez zuzena den idazkera bat, bilatze bidean, hori fikziotik egiten duzu, ezta? Zeren, erran nahi baita, nire aldetik, aski hori ez, idazkera batzuetan, lirikoa izan dela ezaugarri nagusia. Eta ja, hasier bukatzeko, zer da liburu honetaz espero duzuna?
Azkenean, egiarran, gaur adibidez zurekin egotea eta hemen Euskal Herrian izan dituan solasaldiak eta bai jendearekin, edabideekin, ez dakit, gehien bat, aitorri zut, mezu desberdinak jaso ditu dala, irakurleen aldetik, eta horrekin kontent nago egia erran. Zer batzuetan gerta dakizuke liburu bat atera eta elkarrizketaren bat, eta isiltasuna ere, ez da? Eta batzuetan dudak izan ditzazkezu, egiten ari zaren ongi egiten ari zaren, mereziote duen, eta kasu honetan, badut zortea edo, pertsona batek baino gehiagok idatzi izana, eta LGTBI kolektibokoa izan edo ez izan, agertarazi dizkidate euren esperientziak ere nerabeak zirenean, edo konektatu dutela zerbaitekin, eta hori pozgarria da, azkenean, eta horrekin ere kontent nago, eta bai, eskertzen da. Momentu zarrera orduan oso ona, ez? Bai, egia da, harrera zentzu horretan erran dezagun pribatua edo niri idatzitako mezuen bitartez izan dela gehien bat, ezta? Bai, badut, aitortuko dizut kuriositatea kritikarekin. Aitor dizut, atera da zerbait, baina badut, oso zalea naiz ere erresinekin edo biziki maite ditut kritikak leitzea eta zein begirada luzatzen dizun pertsona horrek liburuen inguruan, ezta? Eta esperuan nago ea etorriko den, eta zer moduz ere etorriko den ere, Azkenean, egia da gazteagoa zarenean horrek eragiten dizula modu ezkorrago batean, geratu zitzaidan arremotzetik liburuarekin. Eta gaur egun egia da, ni aski pozik nagoela liburu honekin, orduan, bai, hobetu behar diren aldeak adierazten badituzte kontuan hartuko ditut, bai noski, eta egia erran, kontent nago egindako lanarekin eta ibilbide honekin, bai. Posten naiz, eta ea etorriko diren kritikak edo ez. Hori da, hori da. Bueno, eta zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta zure bizipenak gurekin partekatzeagatik. Esker mila zuri eta zuei kontuan izateagatik eta gonbidapen honengatik eta gainera izan dugu aukera presentzialki egin ahal izateko eta hori ere hobe da eta zein ongi, arrasongi. Bueno, ondo segi Asier. Mila esker, zuri, Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizea ibili arren ez du indar handirik izango, baina hala ere nahikoa izango da tenperatura igoarazteko. Kantauri isurialdeko tenperatura minimoak 10 gradutik gorakoak izango dira. Mediterraneo isurialdeko altuenak ere igo egingo dira, baina 10 gradutik beheran geratuko dira orokorrean. Egunaren hasieran eta amaieran hotz egingo du eta hegoaldeko zenbait lekuetan izotza. Goizean goiz lanbroa agertuko da eta arratsaldetik aurrera erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak, baina zerua orokorrean hodei gutxirekin egongo da. Ostiralerako ez da aldaketa handirik espero. Goizean goiz agertuko den lainoa trinkoagoa izango da eta hegoaldeko zenbait lekuetan baliteke ez jasotzea. Gainerako tokietan zerua hodei gutxirekin egongo da. Erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta tenperaturak osteguneko ildo beretik jarraituko du. Hegoaldeko zenbait lekuetan izotza egingo du. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Albina Estartesekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, maitia oso ongitazu. Primeran baita ere. Bueno, duela gutxi zure lehen diskoa kaleratu duzu, ezta? Izar izenekoa. Hori da. Horrekin sartu baino lehen, igual kontatu iguzu zure inguruan. Noiz hasi zinen travestitzen edo travesti moduan montatzen? Ni berez beti zatu travesti jaio nintzela.
Justu travestiak jaiotzen garela eta beti badugu barruan hor zerbait, ez? Azkenan artistak gara moduren batean eta gure kasuan hola espresatzen dugu gure artea. Gero, 2018an atera nintzen lehenengo aldiz kalera, egin zuten hemen Iruñan jaia bat, zentral, bueno, zen horren inguruan izan zen LGBT festa bat, eta bertan Jogurina Boroba zegoen eta bar, eta bertan atera nintzen lehenengo aldiz, eta Jogurinak esan zidan egiteko, eta euskaraz egiteko, eta tal, eta hortik aurrera ja hasi nintzen modu serioagoan edo hau egiten. Osa hori izan zen mugarri bat bezala, ezta? Bai, aizpekin ateratzea, eta denak elkarrekin, eta ikusten babes hori ere asko lagundu zidan, bai. Eta bilakaera bat nabaritzen duzu zure buruan? Bai, noski, bai estetikoki, bai buztakit hitz egiteko moduan, diskurtsoan, bai artean, ez, gure showetan, eta dena, noski bai, garapen handia izan dugu, bai. Eta drag munduan, orokorrean, hemen Iruñean, hasi zinenetik, ezakit bilakaera bat edo eboluzio bat nabaritzen duzu? Kristona, gero eta gehiago gara, eta uste dut zoragarriena da, hori gero eta gehiago garela, gero eta ideia berriagoekin gatozela, ez, igual, hori, igual ja, lehengo travestiek, baino gehiago kolokan jartzen dugu generoa, beste identitate batzuk aldarrikatzen ditugu, beste espresio adierazpen batzuk ere aldarrikatzen ditugu, horren uste dut hor dagoela aldaketa handiena, ez? Gero eta gehiago gara, gero eta gazteagoak, zeiagu baino gazteagoak ere badaude, eta freskura horrekin edo, ez? Ideia berri hauekin gatoz. Eta jendearen harrera nola nabaritzen duzu? Oso ona, esango nuke, orokorrean oso ona. Beti badago denetarik, ez? Baina orokorrean Euskal Herrian uste dut kuriositatea edo jakin mina sentitu dugula, eta oso babestuak egia esan, bai. Eta zuk montatzen zarenean nola sentitzen zara? Aldunduta, ez, edo super, oso gustora, oso ongi azkenean. Saiatzen garena da jendeak ulertzea ez dela gure kasuan, edo nire kasuan gutxienez mozorro bat, edo naizela zertaz jantzten, baizik eta nahi duan bezala jantzten naizela. Adarrikatzen dut nire kasuan ibez feminitatea, eta arroxa, eta feminitatea ahaldundu bat, ez? Orduan, nire kasuan, hainbeste urtetan esan didatela ezin dudala feminitatea erabili, edo ezin naizela femeninoa izan, badera garen bitartez hau erakusten diot munduari, baina, bider 31, ez? Eta, hola sentitzen naiz bai. Eta zer esango zenuke dela femeninoa izatea? Galdera ona, azkenan hori ere planteatzen dugu, ez? Zer da femeninoa, zer da maskulinoa, zer da emakumez janztea, zer da gizonez janztea, ez? Zer da hori dena. Hor usten dugu hor zalantza, ez? Eta uste duguna, eta zoragarriena da hori kalera ateratzen garenean debate hauek irekitzen ditugula, ez? Dienak planteatzea zer da, nor da, gizona, emakumea, zer egiten du, zergatik. Eta hori dena. Feminitatean nire ustez da gizarteak sortu duen zerbait emakumeak berriz ere moduren batean zapaltzeko, ez? Eta emakumei esateko hola izan behar duzu, edo hola egin behar duzu, edo egin behar duzu, baina beti izan da zerbait zapaltzailea esango nuke. Hori oso fina eta ezin duzu indarrik ez aurrezeke, baina orai aldarrikatzen egana feminitate bat ahaldunduta. Eta eta ez dugu kenduko gonak, ez ditugu kenduko purpurina ze gustoko dugu, baina ahaldunduko gara. Ez gara ahulak, ez gara gara emakume ahaldundu eta feminitatea aldarrikatuko dugu. Adibidez, Itziar Ziga idazleak asko aldarrikatzen du hau bere Devenir Perra liburuan, eta horten aldarrikatzen du hori feminitate ahaldundu bat, osea. Eta zuri adibidez zenbat kostatzen zaizu montatzea, zenbat denbora egoten zara? Lukaren arabera egia esan, normalean gutxienez ordu bete bai egoten naizela, makillajea, ropa, jordea eta gutxi iruditzen zait. Gutxi ez, baina nila praktika handia daukat, astero egiten dut, orduan praktika handia daukat, baina bestela 2 ordu eta inkluso 3 egon gaitezkela asko bai. Ze ordu bat kostatzen zait niri, rimela dutxatzea, dutxatzea eta jantztea. Gartzen badugu prozesu osoa dutxarekin eta den orduan gehiago, baina uste hasten garenean makillatzen eta gero jantzten ordu bete inguru bai. Eta hasi zinenean, gutxi gora bera, zenbat kostatzen zaizu? Begira, hasi nintzenean, baneuzkan bekainak, orain ez ditut bekainak, orduan bekainak nituenean, bekainak trabezio egiten duguna da bekainak estali, eta gero berri batzuk sortu edo aurpegi berri bat sortu edo dena delakoa. Eta bakarrik bekainak estaltzen ordu erdi gutxienez behar genuen. Orduan hasieran egon nitekeen lasai asko 2 ordu bakarrik makillatzen, eta gero
Jogurina Borobak ere asko irakatsi dit, eta jogurinak esaten zian, denbora ekonomizatu behar da. Ekonomizatu behar da, igual batzutan montatu behar gara, 10 minutuko elkarrizketa bat egiteko, edo argazki bat egiteko, dena delakoa. Eta joguk esaten zian, pentsatu ezin garela egon, 3 ordu prestatzen eta gero 10 minutu egiten, eta jazta. Orduan izan da pixkat horrela ikastea ekonomizatzen, ez? Nola hori, bai guk lan bat egiten dugu, baina baita ere ikusi behar dugu, ze medio ditugun, edo ze denbora, edo zer den logikoa, ez? Azkenean ezin gara egon egunero 3 ordu hau dena montatzen. Eta gero trukilloak ere hartzen dira, ez? Hori da. Badi ez nire kasuan bekainak kentzea. Eta horrek aurrezten dit denbora pila. Eta gero ere azkenean, azten garen ez dugu praktika handia, eta ez dugu gehien bat gure aurpegia ezagutzen, ez? Uste dut, hori mundu guzti gertzen zaiola, makiajerekin, denborarekin bazua zure aurpegia ezagutzen, eta badakizu zer egiten zaizun ongi, edo zure ustez, esan dut bakoitzaren iritzia da, zer gustoko duzun, zerekin zauden eroso, orduan diozuna trukito batzuk, ez? Baina egiten duzu eyeliner azakit gora, eta beti egiten duzu gora, eta bakizu ongi ikusten duzula zure burua. Eta zure drag izen bitxia nondik dator? Berez inondik egia esan. Iarekin dauka zer ikusia? Ni naiz oso txuria, bekainik gabe, eta bine hori nuen iorde txuri bat, iori bat, eta esan zidan lagun batek dirudizu, Albina. Eta pia guztu ditzaidan, Albina da, como pixkat, Eurovision-neko lehiakide bat, eta guztu zidan Albina. Eta Stardust da, David Bowiek zeukan alter ego bat, Ziggy Stardust, eta no seke, eta pixkat hasi mistika jarri nintzen, eta ez dakit, eta izan hori jarri nuen. Gaur egun beti diot beste izen bat jarriko nukela, duari gabe, hori ez nuke aldatuko, ez da gustoko dut, baina berriz hasiko banintz beste izen bat jarriko nuke bai. Eta zein jarriko zenuke? Ez dakit, eta ez dut pentsatu nahi, ze igual gero gustatzen zen gehiegi eta orduan aldatu nahi dut, baina ez. Zerbait euskaraz ziurrenik, zer uste dut ere beharrezkoa dela, draga oraindik ere gehiago gure kulturara hurbiltzea. Esan dugun bezala, disko berria kaleratu behar duzu, bai euskaraz, Izar izenekoa. Hori da. Eta, zergatik hautatu duzu izen hau, Izar? Bai, Izar bat naizelako. Egia esan ez doka gehiago. Gustatzen zaizkit izenburuak direnean hitz bakarra. Horregatik nire abesti gehienak dira Arribitxi, Goizera arte, Erre, Zuek, beti da hitz bakarra. Eta diskarekin gauza bera. Planteatu nuen Arribitxi deitzea, ze Arribitxi izan da, nire ez dakit gehien entzun dena abestia, edo gehien gustatu dena abestia, baina gero erabaki nuen bere momentua uztea Arribitxiri, eta orduan beste izen bat, zein, Izar. Izarrekin obsesionatuta nago, orokorrean nire bizitzen, eta piercina dena Izarrekin obsesionatuta nago, eta esan gana, Izar. Eta orduan egin nuen hemen Izar bat, ere, eta pixkat, hortik egia esan bai. Eta zenbat abesti ditugu diskanetan? 8 abesti ditugu, denak euskaraz, eta, hori, 8 abesti. Guztietan aldarrikatzen dut gehien bat, identitatea edo askatasuna, baino beti leku ezberdinetatik, ez? Bidez, Arribitxin aldarrikatzen dut, zoragarriak garela, eta hortik aldarrikatzen dugu gure identitatea, eta gure buruari esanez Arribitxiak garela, baina adibidez Erre abestian aldarrikatzen dut hori haserretik edo amorrutik, ez, edo bizi dugun egoera hontan, ez, beti egon barrela borrokan eta justifikatzen eta dena, pixka bat beste leku batetik dator, baina mezua esango nuke guztietan antzekoa edo, antzekoa dela. Eta denak euskaraz dira? Bai, denak euskaraz, lehenengoa de hecho da Mirame, euskara remix, zen nire lehenengo abestia izan zen Mirame gazteleraz, lagun artean egin genuen zerbait izan zen, eta izan zen marabila, eta oso gaztea, orain gaztea nahiz ez, baina hori, esperientziarik gabe, eta egin genuen, duela 4 urte egin nuen abesti hau, eta gero erabaki nuen euskal remixa egitea. Eta, egia esan zarantzak nituen abesti hau sartu, ze, ipatu da bezala garapen bat egon da urte hauetan, ez? Eta ja, hasieran egiten nuena, orain ez nuke egingo, edo beste modu bat egingo nuke, edo dena delako, baina gero erabaki nuen, ez zeratik ez, azkenean ni hola hasi nintzen, musika hau sortuz, letra hauek sortuz, eta erabaki nuen sartzea, eta orduan, abesturteak orden kronologikoan sartu nituen. Eta nola ikusten duzu drag euskaldunen egoera? Orokorrean, ezberdin behar dugu Euskal Herriko draga oso anitza dela, asko garela, gero eta gehiago garela, eta hori ez zoragarria, adibidez, horren adibide honena dugu Lumak Travesti Fest, Burlatan antolatzen duten Maruxa taldeak jaialdia,
eta, bueno, hor ikusi ditzazkegu Nafarroako eta Euskal Herriko travesti pila eta zoragarria, eta dio dana oso anitza, oso talento handia eta zoragarria. Gero uste dut, oraindik ere falta dela, euskaraz egiten duten travestiak. Oraindik ere hor borrokatxo bat dugu, oraindik ere gehiago behar ditugu, zehazkenan, ode batzuk bai euskaraz egiten dutenak, edo saiatzen direnak, eta zoragarria da, baina oraindik ere jendea ez da animatzen, adibidez hori show oso bat euskaraz egitera, edo dena delakoa egitera, eta Hori da ere disko honen helburuetako bat. Inspiratzea, moduren batean, nire disko honen helburua da jendea inspiratzea, askeago izatera gehien bat. Osea, ni beti diot, travestismoaren helburuetako bat da mundu guztia inspiratzea, igual ez travesti izatera, edo igual bai, hori bakoitzaren arabera, baina gehien bat, inspiratzea ulertzera edo hausnarketa bat egitera, ez, genero rolak ze absurduak diren, ze kaltegarriak izan daitezken inkluso guretzat, eta ze beharrezkoa den, genero adierazpenarekin jolastea. Gure egunerokotasunean, makillajearekin, edo hilearekin, edo arroparekin, edo hitz egiteko moduarekin, edo festaran noan, horrekin denarekin jolastea dela superpositiboa, ez? Ni beti hitzaldietan jartzen dut adibide bera, txikitan egiten genuen mozorroekin. Jolastu, esperimentatu, gure burua beste leku batzuetan ikusi, ez, batan Frousteren soinekoa, beste bat batean suhiltzailea, no seke. Gero, izan momentu bat bizitzan, esaten diguten ezin dugula esperimentazio horrekin jarraitu. Eta zu emakumea hau eta hau, eta ez du gizona hau eta hau. Zergatik ez jarraitu jolasten, esperimentatzen, ikasten. Eta gure burua beste leku batzuetan ikusten, ze askotan ere baditugu aurreiritzi batzuk gure buruarekiko. Eta ni gona bat, nola jarriko dut nik gona bat, gero igual jartzen duzu, eta aldut dut sentitzen zara, edo ongi sentitzen zara, edo batean da superdibertigarria, gona bat jantztea eta buelta bat ematea, eta ez dakize, ez? Horrez dut, esperimentazio hori falta zegula orokorrean gizaki hori. Baina oso markatuta dago, zer egin behar den, Oso. Eta gero ere, gizarteak asko markatzen digu, ez? Eta adibide argiena dugu hemen Euskal Herrian, ez bakarrik generoarekiko, orokorrean koloreekiko oso arau markatu batzuk ditugu, arroparekiko ere oso arau markatuak ditugu, hemen gehien sartzen diren kolorak dira beltza, grisa, beixa eta olakoak, ez? Eta igual ikusten dugu kalean, pertsona bat arroxaz edo urdinez edo kolore argiago batez jantzita, eta txokatzen gaitu oraindik, ez? Uste dut ere aldaketa bat beharrezkoa dela, ez? Eta orokorrean Euskal Herrian nahiko barnerakoia gara, ez? Oso lotxatiak, oso eta hori nabaritzen dugu adibidez holtzetan gaudenean, ez? Leku batetik bestera kristonal diferentzia dago, ze leku batzutan jendean, hola, gelditzen da, eta gero, gustatzen dugu pila bat, eta beste leku batzutan, hasten dira oiuka eta dantzan, eta noseke, hola nabaritzen da pila bat, eta uste dut, berriz itzulita arropara, edo estetikara, edo dena delakora, oraindik ere, hor oso markatua dugula, orokorrean generoa, eta gero, beste kasu batzuetan, koloreak, formak, eta beti oso markatua. Eta zeintzuk dira diskaren oinarriak edo balioak? Identitatearen aldarrikapena, uste dut hau dela askatasun oihu bat, eta gehien bat, oihu bat, hori esateko hemen gaude eta ez goaz inora, eta ez dugu inoren errespetu askatuko, ez dugu inoren, ez daki, jendeak uste du eskubidea dutela pertsona bat onartzeko edo ez onartzeko, edo errespetatzeko edo ez errespetatzeko. Eta honekin oiukatu nahi duguna da, errespetatuko gaituzue, aldarrikatuko dugun norgaren, eta onartu beharko duzu, ez dago gehiago hori. Eta jendearen iritzia zuri nola eragiten dizu? Bueno, depende noren iritzia den. Nik adibidez beti esaten dut. Twitterren zerbait jartzen badut edo dena delakoan, edo batean baldin badago terf bat edo fatxa bat kritikatzen, kari zerbait ongi egiten ari naiz. Orduan, beren iritzia ez zait importa. Importa ze gehiago nire jendearen iritzia, edo nire publikoaren iritzia, edo nire familiaren iritzia. Iritzeiek bai. Eta gustatzen zait ere uste dut, gizarte honetan ikasi behar dugun zerbait da akatsak egiten ditugunean eta norbaitek seinalatzen digunean, zerbait positibo bezala ikustea, edo ikasteko zerbait bezala ikustea. Azkenean jende asko, eta ni barne, igual jartzen gara la defensiba,
edo ni, baina edo justifikatzen, eta batzutan da, en plan, ez, jazta, hau, komentatzen dizut, igual, ez zara konturatu, edo, adibidez, izen ordainekin geratzen da asko, ez, nola hitz egiten diogun pertsona bati, eta pertsona horrek zuzentzen gaitu, ez, eta puroa, eta lasai, ez da, zuzenketa bat da, ez zer gertatzen, ez, eta dut hori ikasi behar dugun zerbait dela. Baina, depende nolako kritika. Bai, noski, gero beti, depende zuk zer egiten duzuen, eta depende ere pertsonak nola zuzentzen duen, noski. Baina, orokorrean, bai uste dut, ikasi behar dugula, eta zoragarria dela elkarrekin ikastea, eta bueno, askotan ikusten ez ditugun gauzak ikastea. Adibidez, oso arrazista gara, beti hola ikasi dugu, hola eziak izan gara, eta bagara, orduan, seinalatzen gaituztenean zerbait arrazista dela, ulertzea, eta esatea, arrazoia duzu. Agian nik ez dut planteatu hau, karo, nire kasuan nik ez dut arrazakeria bizi, orduan, balako gauzak, uste dut, ikasi behar dugula. Eta horretan ere, prozesu bat jasan duzu? Hombre, guztiok gaude, ez, desikaste prozesu hontan, eta uste dut, desikaste prozesu hontan, guztiok egiten egala prozesu bat, gauza asko ulertzeko eta ikasteko. Eta uste dut, guztiok gaudela, edo egon beharko ginatekela gutxienez. Eta estilo musikalari dagokionez? Ze estilo kokatzen duzu diskoa? Travestia. Eski beti zaten diote gauza bera, eta pues ez dakit, pixkat hasi dantzatzeko, elektronikoa, ez dakit. Gero ere, saiatzen naiz ere pixkat euskal musika, instrumentu tradizionalak sartzen moduren batean, ez? Gure kulturara itzultzeko eta gure kultura berritzeko moduren batean, erren nahi biztxala parte entzun dezakegu, edo Arribitxi remix abestian Arribitxi musika taldearekin egin dut, eta bertan hori soinu guztiak instrumentuekin aldatu ditugu, eta orduan badago txistua, badago txuntxuna, badaude instrumentu pila. Eta orduan soinu aldetik nahiko anitza da, eski ez dakit, oso travestia, dantza egiteko eta disfrutatzeko, eta... Hemendikat taldearen bertsio bat ere guztien kantarena, ez? Bai, azkenean, niretzat hemendikat izan dira intzindariak genero konkretu batean, ez? Eta uste dut, betianik inspiratu naute, eta uste dut guztiok inspiratu gaituztela moduren batean, edo entzun ditugula pila bat. Eta gehien gustatzen zaidana da ikustea, adibidez, orain abestia, edo letra gutxienez, gaur egun atera ziteken zerbait dela, ez? Nik orain abestiko letra idatzin ezaken. Azkenan mezua zein da, ez? Zure momentua da, zuk hartu zure erabakiak, zuk egin nahi duzuna, ez? Eta pixka bat da hori niri idazten duenaren inguruan. Temporala, ez? Hori da, eta orduan, gustatzen zait, omenaldi txiki bat egitea, inspiratu naute. Gainera Nafarroakoak, maravillas. Eta kolaborazio gehiago ere egin duzu, ez da? Bai, Jo Gorina Borbarekin egin dut bi kolaborazio, ze bera da nire ama, da dena. Beragatik hasi nintzen ni musikan, ze berak irakatsi zidan, berak aldarrikatzen du asko, musika dela gure bidea, edo gure mezua zabaltzeko beste bide bat, ez? Eta uste dut, hala erabili dudanik ere, eta orduan berarekin egin dut bi abesti, baita Divina Komedia, Xarma Leonerekin, Kainakairekin ere egin dut abesti bat, eta Arribitxi musika taldearekin. Eta noiz hasi zinen prestatzen diskoa? Berez inoiz, ni hasi nintzen musika egiten eta musika ateratzen inongo, ez dakit, helbururik gabe, edo ez dakit, ez du inoiz planteatu diska bat, ez nintzen musika egiten eta listo. Eta gero baten ikusi nuen, barituela 5 abesti eginak, beste 2 kaleratu gabe, eta esan nuen, 7 abesti, gehi beste bat egin dudana, igual bildu ezaket dena eta nire lehenengo proiektu bat aurkeztu munduari, ez? Eta beti jartzen dut, eta inkluso barruan ere idatzi dut, nire lehenengo 4 urteen, edo nire travesti karreraren lehenengo urteak biltzen dituela proiektu hau, eta gustatzen zaidala hemen bertan barruan garapen bat ikustea, eta espero dut hemendik aurrerako diskoetan eta beste garapen bat edo ikustea. Eta azkenan polita da, publikoarentzat, baina baita niretzat ere, hori hemen gordeta izatea, nik lehenengo urteetan sortu dudan guztia. Eta orain behin kaleratu duzula, zer tokatzen da? Orain nagoia, ja egin ditut aurkezpenak, egon naiz Durangoko azokan, bertan ere aurkeztu diskoa, maravillas, orain gelditzen dena da saltzea, jendeak erostea eta disfrutatzea, eta aurkezpenak egitea. Adibidez, urtarriaren 9an egongo naiz Bilbon, urtarriaren 25an egongo naiz Donostin, eta segatzen ari naizea Iruñan zerbait ere antolatu dezakegun beste travestiekin, eta hortan ari gara. Eta kontzertuak egingo dituzu?
Bai, bueno, aurkezpena bai dira kontzertu formatuan, Ni beti esaten dut, ni abeslari ez naizela, nik ez dituela kontzertuak egiten, ze nik zuzenean abestu badut bakarrik, flipatuko zenukete. Eta orda nik egiten dut, kontzertu eta show travesti baten hibrido bat edo, ez? Eta playbacka dago, autotunea dago, koreografiak, look aldaketak, eta pixka bat, kontzertu batean ikusten duguna, baina baita show travesti batean ezagunak diren elementua. Reveal edo ditzen diegunak, look aldaketak, eta pixka bat, hori ere landu nahi nuen, evidentemente. Eta momentuz zer harrera izan du diskoak? Oso ona, jendari gustatu zaio, Durango kazokan flipatu nuen, ze uste baino diska gehiago saldu nituen, jendea etorri zen, eta adibidez, La Furiarekin hitz egiten nuen, ze polita den, azkena, diska bat ateratzen duzunean lagunak edo lagunek edo familiakoek erosiko dizute diska. Baina etortzen denean, pertsona ez ezagun batean zure diska erostera eta esatera oso fana dela, edo gustatzen zaiola egiten duzuna, edo nire podcasta gustatzen zaiela, edo nolakoa, hori da zoragarriena, ikustea, azkenean, askotan dugun sensazioa da, nork entzungo du edo nire gustatuko zaio, eta gero ikusten duzu jenderi gustatzen zaiola eta entzuten duela, eta bada zoragarria. Eta norbait etorri zaizu esanez beretzako inspirazioa zarela? Diskaren inguruan ez, baina bai asko esan didate Albina bezala hori jenda inspiratu dudala, edo gustatzen zaila egiten dudana, eta mira, behin gertatzen nire bizitan gertatu zaidan gauzarik zoragarriena dela show bat eta gero, hurbildu zitzaidan neska bat, esan ez, beste behin, ikusi ninduela show batean eta noseke, eta inspiratu nuela bere mutilaguna uzteko, eta nik usita gero esan zuen utziko dut. Eta hori izan da, nire gertatu zaidan gozarik zoragarriena, batean, hain aske ikustea edo sentitzea eta esatea, honekin bukatuko dut eta ni ere hola izan nahi dut, hori da egin nahi duguna eta lortu nahi duguna, eta benetan izan zen pasada bat, hori, bai. Eta, bukatzeko, zer da disko honetaz espero duzuna? Ia esan ez zer, espero dena da jendeari gustatzea, jendeak erostea eta disfrutatzea, gozatzea, gure showetara etortzea eta dantza egitea eta tal. Baina gehien bat espero dena da inspiratzea, bai diskak, bai nire showak, bai nire podcasta, bai dena delakoa, jendea inspiratzea askeago izatera. Eta hori, pertsona bakar batekin lortzen badut, nire lan egina dago. Ze argi eta garbi nirerik egiten dudan lan guztia mundu guztiarentzat da, helduentzat, haurrentzat, heteroentzat, marikentzat, boierentzat, mundu guztiarentzat, baina target bat daukat, eta nire targetan da disidentziak, LGBT pertsonak, eta gehien bat edozein Euskal Herriko herrira joaten naizenean show bat egitera, pertsona bakar bat aske sentitzen bada momentu hortan, edo inspiratua sentitzen bada momentu hortan, edo haur txiki bat edortzen denean, eta ikusten dituen batan travesti batzuk, pertsona bakar batei zerbait aldatzen badiogu, gure lan egina dago, eta hori abiatzen duguna. Jende hori inspiratzea, bai guztiei, esatu dudan bezala, baina konkretuki guk bizi izan duguna errezteko bide bat sortzea edo. Albina, mila esker ona etortzeagatik, zure diska aurkezteagatik, eta ojala jende pila inspiratua sentitzea zure disko berriarekin. Mila esker zuri Maitia, eta espero dugu jendeak inspiratzea, eta batean travesti pila eta kolore pila ikustea kalean. Hori da. Mila esker eta ondo segi. Mila esker. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, eguna oso ona pasa. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.